Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gaur kontan lehenbizikoz lekarozera etorri Garbine Elizgekin hitz egitea Aroztegiko afera guzti honen ingurun. Eta gaile batetik beste gai batea pasatukoa Koldo Goieretxengana Amaiurrea joan da, bertan ospatzen den artzai eunei buruz hitz egitea eta bere bizin aspalditik nola antolakuntza hontan parte hartu du. Garbine Elizegikin elkartuga Aroztegiko auziperatue da bera, eta Aroztegiko elkartasunetik ere hitz egiteko gai sakon honetaz, eta ez dakin antzatre Garbine ja laburpentxo bat Aroztegiko asuntoa zer den, nondik nora sortu zen. Bai, hau hemen Lekarozen aspaldi planteatu den proiektua izan da. Hemen Lekarozko herriak 350 biztanle inguru ditu, eta Arozegiako proiektua planteatu da hemen auzo batean, Teiariko auzoan, Arozegiako jauregiko eremuan edo. Orduan, hor proiektu ezberdinak planteatu dira, baina 2009-2010 inguru horretan proiektu urbanistiko bat planteatu zen, pelotazo urbanistiko bat, non enpresa batek Palazio Aroztegia SM enpresak eskatu zuen 100 hektarea lurrez urbanizagarri birkalifikatzea, eta horiek urbanizagarri egitea. Eta hor planteatzen zen proiektua zen, orain gaur egun dagoen jauregioi berritzea, hotel bat egiteko, eta golf-zelai bat egitea, eta gero 252 etxe bizitza hasiera batean. Orduan, hemen Lekarozko herritik hasieratik jende agertu zen proiektu horren kontra, ikusten zelakoz 252 etxe bizitza egitea 300 biztanleko herri batean, suposatuko lukela herriaren desagertzea nolabait, ez? Arrazoi ezberdinagatik ikusten genuen herritarrak proiektu horrek arriskuan jartzen zuela bai nekazal lurrak mantentzea eta nekazaritza aldi berean planteatzen zuen arrisku bat hizkuntzaren aldetik, frogatuta dagolakoz horrelako proiektu urbanistikoak hizkuntza gutxitu dauden tokietan arriskua suposatzen duela horretarako, eta bertze aldetik ikusten genuen baita ere baztan mailan baztanen dagoen egitura soziala ere hankaz gora jarriko lukela, ez. Eta azkenean beste aldetik ziren bertze arrisku batzuk ikusten genituen golf-zelaiakin, horrek ekartzen duen kontaminazioekin, eta gero Lekarozen ere urarekin daukagun arazoa, ez. Orduan, hainbertze arrazoengatik herriak ikusten zuen etzela herriaren onurako zen proiektu bat. Orduan hemen herri galdeketa bat egin zen Lekarozen, birkalifikazioaren alde edo kontra, eta herriak argi eta garbi egin zuen birkalifikazio horren kontra. Baztango udaletik garai horretan ilegalizazioa garaia zen, eta hor zeuden alderdi guztiak proiektuaren alde egin zuten, herriaren nahiari kasurik egin gabe, eta onartu zen birkalifikazio hori. Orduan, hor sortu zen herri mugimendutik ere plataforma bat proiektu horren kontra, eta ekimen egin ziren horren kontra, horien artean bide judiziala ere hartu zen, eta helegitea sartu zen proiektu horren kontra ikusten zelakoz herritarren interesaren kontra egonta alde batetik eta bertze aldetik legez kontrakoa ere bazela, ez. Orduan, horre hasi zen borroka judizial bat, eta tarte horretan 2011an udaletxearen gehiengoa aldatu zen, eta gehiengoa udaletxean zegoen proiektu honen kontra. Orduan, hasierako proiektu horretan epaitegietan zegoen bitartean udalaren aldaketa eta eman zen, eta
gertatu zena zen, Nafarroko gobernuak ikusita udalak ez zuela jarraitu nahi proiektuarekin eta gero bestaldetik sententzia atera zen proiektua ilegala zela, hartu zuten eta aurkeztu zuten bertze proiektu bat udalez gaindiko eragina duen plana bezala Nafarroko gobernutik bideratzeko. Eta modu horretan erabili zuten figura administratibo hori modu maltzur batean, azkenean herritarren borondatea eta tokiko entitateen eskumenak ebasteko, ez. Eta modu horretan egin zutena zen erabat mespretxatu herritarren borondate demokratikoa, ez. Orduan, gauzak horrela, momentu hortatik aintzin, etzen aukerik udaletik tramitatzea eta tramitean nolabait hori galarezteko. Eta Nafarroko gobernutik segitu zuen tramite horrek. Orduan, hainbat salaketa egon ziren, bertze herri galdeketa bat egin zen, baztan mailakoa, kasu honetan, udalez gaindiko eragina duen plan horren kontra. Eta baita ere atera zen gehiengoa baztanen proiektu horren kontra. Hala ere, tramiteak segitu zuten, eta orduan momentu batean, baimen batzuk oraindik falta zituztela, edo baimen batzuk gaizki eskatuak zeudena eta gainera epaitegitako sententzia bat zutela erranez, adibidez obraren esleipena legez kontrakoa zela, 2021eko negu da, ez dakit otsaila da, martxoa, ez naiz oroitzen ze hilabete zen, sartu ziren makinekin, eta momentu horretan, herritarrak erabaki genuen, edo erabaki zuten denan artean, zerbait egin bartzela, eta erabaki genuen makinen aintzinean jartzea, eta momentu horretan obrak geldiaraztea. Esan dezakegu igual makinan aurren jartzeko inflexio puntu bat izan zela eta hortik aurrera ere bai aldaketa bat eman zela, ez? Bai, azkenean ikusten zena zen, beraiek planteatutako legeak eta azkenean zirela enpresaren mesedetarako, ez zirela herritarren interesa babesteko. Lege horiek beraien mesedetarako direnak ere ez dituzte betetzen, eta hauteskundetara aurkeztu irabazi udalaren gehiengoa eduki talare gainetik pasatzea eta gainera legez kontra sartzea makinekin tabar, ikusten zen argi eta garbi, ez zela beste aukerarik eta gobernuak eta instituzioak ez dutelakoz herritarren beharra defenditu behar, eta orduan, azkenean herritarrak erabaki genuen, gure eskuetan zegoela sarraski hori gelditzea. Eta ikusi zen sartu zirenean ere, haserre handia sortu zen, ikustu zuk erran bezala, inflexio puntu bat izan zen, zor ikusi zen egiten ari zirena, ez? Hainbat ehundaka urtetako aritz moztu, modu basati batean, eta kriston kalteak eragin egun gutxitan, ez? Eta, hasiera batean saiatu ginen egun ezberdinetan hor egoten, baina, beti ere itzultzen ziren eta orduan erabaki zen kanpatzea eta hori horrela lortu zen nolabait obrak momentu horretan gelditzea. Baina hala ere beraiek jarraitzen dute, weba martxan dago eta aukera badute, nahi badute, baimen horiek eskuratzeko eta egiteko. Beraz, guk segitzen dugu eskatzen, web hori bertan bera gelditzea eta Nafarroko gobernuak bertan bera uztea. Ez delako herritarren interesarako eta azkenean da bakar batzuk aberasteko herritarren kontura. Eta espekulazio hutsa. Luze dirauen arazo bat da eta esan bezala herritarren kontra joaten den gauza bat da, ez dakit uentxe bertan badakiu seitzen dola arazo bat izaten, baina nolakoa da afera guendik? Momentu horretan geldirik dago. Momentu honetan geldirik dago eta enpresak egin duna da eskatu du gainera nola gaizki atera zaien pelotazoa, egin dutena da eskatu Nafarroko gobernuari eta Espainiako gobernuari 53 milioi uste dut diela, 53 milioi euroko indemnizazioa beraiei diru publikoa nolabait oparitzeko. Orduan,
ez bakarrik hori, baizik eta gainera berak eskatu duten diru horretan, erraten dute baita ere, ez badute lortzen Nafarroko Gobernutik, orain auziperatuak gauden kidei, baimena eskatzen edo guri kentzeko Nafarroko Gobernutik edo Espainiako Gobernutik lortzen ez badute. Orduan, bueno, ikaragarria da, ez, funtzionatzeko modua, impunitatea eta nola instituzioek babesten dituzten bueno, pues horrelako espekulatzaileak eta azkenean modu batean edo bertzean diru publikoa bereganatu nahi duten jende hau, ez? Esan behar da, ordun otsaien bateko manifestazioai beide mezu zabaldu behar da nola bate herritarrek honei aurriteko bestela ez dagoelako salbazioik. Bai, bueno, guk ikusi dugu hasieratik hemen gauza hauek gelditzeko edo nolabait geldiarazteko importantena dela herria mugitzea eta herritarren artean erantzutea, ez? Eta kasu honetan ikusten dugu ez bakarrik guretzat, azkenean momentu honetan gaude zazpi auziperatu eta akanpada egiteagatik eta gure gorputzak hori hartzeagatik eskatzen duten zigorra ikaragarria da, azkenean, 56.000ko fiantza hasieran, gero, aparte, lehen aipatu dudan milioi kopuru hori, eta 20 urteko kartzela zigorra. Orduan, bueno, guk ikusten dugu ez dela bakarrik guretzako edo herri honi zigortu nahi zaiola modu horretan, baizik eta aurrekari bat sortu dezakela Euskal Herri osoan, ez? Eta bueno, pues behin eta berriz erran dugu ez dela 7 lagunen kontua, herri oso baten borondatea defenditzea izan dela, eta bueno, azkenean gu 7ak zigortuta ez dela lortuko nolabait proiektu horrekin aurrera joatea, ez. Eta bueno, azpimarratu nahi dugu baita ere gure indarra azkenean izan dela herriaren indarra eta hori da baita ere otsaiaren batean erakutsi nahi duguna, ez. Ez gaudela prest horrelako erasoak onartzeko eta gure lurra eta gure etorkizuna defendituko dugula eta bueno, pues hori ere argi utzi nahi dugu eta argi ikusi dugu baita ere bidea dela desobedientzia zibila eta ekintza zuzena eta bueno, hau da adibide bat. Argi da jasanezina dela kasu hau, eta bueno, zuk aipatu bezala azken finen, ez dela zabaltzen bakarra Leikarozei edo Baztan bakarra, baizik eta Euskal Herri guztien zabaltzen den arazo bat dela. Bai, hoi da, ikusten nahi gara, bueno, beti hau ez da gauza berria guretzat, ez, represioa eta zigorra ikusten da argi eta garbi, hemen ez dagoela demokraziarik, hemen herri okupatua eta zapaldua garela, hortaz baliatzen dira gure baliabideak bereganatzeko eta gure bizitzeko modua desagerrarazteko nolabait, ez. Orduan, guk hori erran dugu hasieratik eta nabarmena da, beraz guk ikusten dugu horrei kontra egiteko beharra eta denak batera egin behar dugula. Eta bueno, otsaien bat, hainbeste aipatu duen eune da, horrei aurre egiteko eune eta denak elkartuk azken finen lortzeko behar dena, ez? Bai, eta hoi da, azkenean konbidatzen dugu jende guztia, Iruñan otsaiaren batean etortzea eta gurekin adieraztea ez dugula onartuko kriminalizazioa eta lurraren defentsaren nolabait indar erakustaldi bat eman nahi duguna, ez? Eta hoixe, orduan han egongo gara, arratsaldeko 4etan, otsaiaren batean, Iruñen. Espero du mezu guzti hau zabaltzea gure ikusle guztiengan, eta ere bai afera guzti hau moldatzea eta azken finen herrik salbatuko dola hau eta lortuko dela induzuen guztiengatik eta bai gure esku itia dagoen guztiengatik. Mila esker.
Bueno, elkarrizketa bukatzeko kanpaldin lortu zien testigantza batzuk berreskuratuko ditu jarraien, eta eskerrak eman lekaroztarari eta baztandar guztiri, eta badakizu otsaien batean denak Iruñen biltzeko. Gure lurran defentsan argi erakusteko obra hauek ez dutela aintzin segituko, eta baita ere etorkizunean nahi dituzten edo planteatu nahi dituzten olako makroproiektu suntsitzaileak onartzen ez ditugula erakusteko. Gainera norentzat egina da dirudun, aberasdunentzat eta hola. Gainera jakinez klima arazoak izango direla eta hola, ez dut ulertzen nola segitzen aldiren olako proiektuak egiten eta hausten oianak eta bideak eta errekak eta hola. Sentitzen dut beharra defenditzeko, gure lur horiek defenditzeko, eta modu baten horregatik, babesa emateko eta borrokatzeko alden guztian. Ustez, hemen inguruan bizi garenok, ez badugu pizket aldarrikatzen eta pizket fuerte egiten, ez genuke igual lortuko gaur arte lortu duguna. Ni lekauzkoa naiz eta torri naiz, nire herri xiatzen direlakoz, laburki errantan. Eta besteko, zoinagoa doz, ez proiektuenekin, ez erabakitako gauza honitzekin. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Koldo Goionetxekin elkartuga Amaiurko herriko plazan, eta itzen bau pixko bat, Amaiurko hartzai eunetaz, antolaketaz, urte hasiera da, baina alare hasi die, eta bai ikusteko nondik hasi zen ekitaldi oso importantea Amaiurrentzat, eta Euskal Herri mailen oso importantea den hau, eta ja 50 urte inguru badamazkizo lanen hontan, kontatu pixkoat nolatan hasi zinen ekintzeo kantolatzen edo? Horreila 58 urte hasi zen, 59 urte hasi zen hau hemen bazen azeinbet Patxitxe Berria. Aitzinek urtetan ibilitzen ugaztarak ilent historia, eta gaten ginen gure kustera. Eta guztetu zeikun idea, eta hasi ginen hola, horrela 59 urte hasi ginen itzen zakur konkursua. Zietetan zakur konkursua bakarrik. Orduan guztoz hasi zinetean ikusiz, ez? Gero 25. urtean, zerbait inmertzela eta pixke saltxera behi gara, eran ginen, hasi behar dugu, jakitu 25 urtetugun, behar dugu premioa ardiena, behigorriena, ardien premioak, behigorrien premioak, eta garri ginten esposizioneko indartan anaia ziren behorrak. Pero munduko urtean egiten ginen, eta urte ginen urte pare bat izin gabe, eta berri segitu dugu berri ziten. Ez dakit, pentsatzetik gazte talde bat izan entzineteala gara jortan, ez dakit? Ni nintzen orduen gaztena, ni orduen nituen 17-18 urte, 18 izan nintzen, eta nasi nintzen batuzetaten launtzeko eko nintzen, eta azten federazioak eskatzen zuen bat, behaztela sartu federazioa pixke segitzeko eta ikesteko, eta batuzetaten niri. Orden handi segitu nuen beti aztek, eta orden gaten nintzen, soldadurin nagon, eta hoitzen ez beti, ino Franco bizi zen, eta nola urteazten nintzen gara Franco, eta uñatera gateko eskatu nuen permisua. Tenintia usteko zaten uñatera gateko juradu bezala, gari zintziela jaleuak, ez da gizet, ez zaten azken utizaten, baina ganitzen, eta kontento hori ginen. No ha habido follón, no, tranquilo, no ha habido follones. Orduan igual, 75 urte hortan, igual izan zen inflexio puntu bat zuretzako aste kontan, eta ikusi zinun egitan nahi zinula hortan seitu ez? Bueno, beti segitu ginen, kuadrile bat, sobreto Jesus Urrutia, hau berriazten joan, harek hasi zuen hauniz, eta hari segitu ginen, eta gero harek uti zuen, eta beti segitu duen, igozten beti segitu. Pero baduro, kuadrile handi bet,
ez da organizatze bakarrik, gero zenbat lan egin behar den, hor belaiek eisten, eta hor zenbat ekipo bat handia, gehienak gara ezkontuk edo solteroa, ja adinetakoak, gaitzen garena, gazteak egiten dira, arretant historio, eta gaitzen gara beste kuadrilla beste izelanean. Jaketa aipatu duzun lan haundioi dela lehen aipatu duten bezala urte hasiera da, baina ja badakiu astezateala zerbait antolatzen, ez dakit badozon emateik berrik zertan hasizatean, edo gero ere bai ze talde ezatean. Lehenbiziko gauze da sosa biltzea. Zema sos biltzen dugun, publizidadea, eske publizidadetik biltzen dugu 13.000 euro. Eta publizidadea da lan handia eta hortan hasten gara goraitik. Eta zenbat biltzen dugun gizartara gaten gara gero, zenbat haziendakarri, zenbat ardiek eta horiek, eta egiten du Navarrako gobernuek eta bastan gudalak. Gero begorrak eta behiek eta hori patzen dugu. Bastan gudala ematen dugu 1.200 euro aparte, eta segurua. Eta gero gainako egiten dugu denak. Gizartara egiten dugu zenbat bildetu behar dugun. Eta diruz aparte ere bai nola aukeratzen duzu ez arraza ekarri ze aberean izasun bate bai ekartzen duzu? Bai, arraza begorretan da burgete, Frantziatik heldu dira kurtua eta berritona, eta behietan edetortzen dire Pirinika, gero blonda, eta usten badu igual beste ideen bat, beste klase bat hartzeko. Bai, hasi nahi solasten eta, kusiko dugu. Limosine bezala igual jakartzen aldugun. Kusitu behi behunak badiela eta igual karri pixkat ere. Eta nola aukeratzen duzue justo ze arraza nahi duzuen ekarri, ze interesen arabera zuen, interesen arabera edo bai publikoai behi detzi juzue Bai, publikoai behi da. Piinaik amengoa da, gero blonda sartu da poliki, gero gehiena dira premioetan tibiltzen dian hazienda da, gehiena. Gero begorretan, iparraldetik hartzen dugu Breton eta Kurtua, dire begorra zigerri dira handiek eta gora izinde, elduen hastean izinde letako feria, horiek egiten dugu konkursua eta aztara ganbarko jagoteko asolazioan horiekin. Horiekin ez da polemik tozteko. Polemik handiena dugu ardi biltzen. Behiek eta begorra biltzen ez du polemik. Sosa batzuz duztik ez da polemik. Eta orduan ja, aipatu duzola ardi latxan lehiaketa ebai, nola izaten da, eta zenbat ardi etortzen die, zeren arabera? Bai, gandun ustean zen, hirugunte 50 ardi. Izaten dire, lote bako txan izaten dire, 6 buruz tariko bat. Izaten da, 6 hilebetetek 12 hilebetetara, ez, 6 hilebetek 12 emezortzietak 56 hiletara, eta handi goiti. Eta beti 6 buruz tariko, nola buru gorri eta nola buru beltzak. Eta, hortaz gaine bai, iken duze ardigaztan lehiaketa bat? Baite egiten da bai, bastan, gura duzu izan bai, bortziri eta maldarreka bai. Iten da, lehiaketa, gandun guztian gutixo zen, marra dola zen, haitzen ikusten bazien amortu da masi bildu bai. Ikusteu programa oso handi bat dagoela, Ama Birjine eunen ospatzen da hemen Amaiurko pestetan ja, abuztun 15, ja kontatu zer moduz joan zen aurreko urtea pixkoat errepasatzeko edo? Jaz gantzen izigarri ongi, bakarrik, gainerako bestetan, nola sopetan biltzen da jende hauni, ez doietan nintzen uri, eta egun ostan gantzen, goizian izin gintzen problema pixket, ozten nire trailera hauni, ez? Trailera beleien ezin sartu, toi bai baino dena, izigarri ongi gantzen egune, jendea konten hauniz, etzen hauniz berotu, eta nemora ongi, Teresakur konkursuan ez hautzen da, ez bada hauniz berotzen, jendea gehiago baten da. Bero hauniz iten badu, eta uriten badu, jendea izitzen da. Eta gandur ustean gantzen egun bet espeziala. Bakarrik, lehenbiziko problema bat ginena, goizian, kamionak ezin sartu. Eunen nahiko exitosoa izan zela badaki ordunez. Lehenbiziko urtean igual izan jende gehiago konkursa, baina bat rekorra gandun urtean izan ginen, entrada saldu bakarrik intzien 1.050. Gero, hortik, 14 urtete behiteko debalde utela, eta hauniz jende badala inbitetu eta gauza, 1.200 goiti batzen zakurko konkursuan. Hoi gaurki gunean zakurko konkursoten ez dakusten. Behitu, zuek iten duzu lanangatik, nola publizidade egiten da, hauniz publizidade, eta hemen dire txapeldun guziek. Nola, eta iten da, kampeonatu iten da bordenko beste eskoal zakure, hemen katzen dugu, bietak txapeldun guziek. Eta iparraldet pisatzen da jen jaunitzunet. Orduan nola bat bai euskal panorama guzioi biltzen duzu egun hortan, ez? Bai. 7 probintzietako txapeldunek eta iparralde eta denak hartzen du, 7 probintzietako denak. Eta azteka garritzen du katalanak ere, eta bakarrik katalanak gustatzen dira uniz. Segun txapeldune hori meda katalana igual kartzen aldugu. Bai.
Aipatu dozu ere bai, eunen bertan igual zailtasun batzuk aurkitzen diela, igual antolakuntzan zeharre bai, diruz aparte, igual usten dituzu eta batzuk. Aitzineko gunean ere gaztea bestiten du, eta sopak, eta historio, eta ero, atope goten direla gos bar, dena gazte gaten dute, ero kozinean, daitzen direa dena ezkontuek eta hola, eta lan zigarri izaten dago izan. Atxaldean kontrolatzen da iso, entrada patut, eta baina goizian lan zigarri izaten da. Eta, bueno, ez dakit, denbo guzti hontan ikusi dozu zure karrera hontan, bueno, nola bateko asmoa seitu dozola bai, emaitze hona izan delako, eta lortu duzolako pixkekare bai, jendeek gustora hartzea olako ekitaldik, ez? Por supuesto, bai, dezenaz ezpazen ongiatratzen, ez ginen desilusionatzen, baina gusten dugu giote jende gehiago dela biltzen, eta gustora jendeat, artesauak ere izaten diremen, kontentortzen dire, eta salmentara honeite dutela, eta gure jende konten gelditzen bada, gure konten gaude, eta baten du animo segitzeko berriz. Hoxe. Orduan, espero dugu, seitzeko asmoa eukitzea zuk badaki badauzola, baina urrengo generazioak bai hartzeko bat belaunaldi hori, ez? Bai, ja usten errantzat batek neekin nahi duela izen, eta, bueno, ez da engaztia, baina berdin da, baina poliki gaztia da. Bueno, Koldo, eskerrik asko esandako guztingatik, hartuko dugu bai informazio gehiago hartzaile unoi pasatzen denen, eta guain, aipatu bezala espero du, euno jaiatu arte, lan bikaina egitea beti bezala. Bai, polemika handiena da sosabiltzea. Lehenoko publizia egiten lehenoko mantenitzen dire, baina gunai badimedo handitu behar du berriak harpatu. Toi de polemika handiena berriak harpatzea. Eta enpresa handietan arrontzaia da sartzea. Bueno, problema hori bai moldatzen dituzuen nola bate, eta badakizu herrie bai zuen alde dago, osake... Bai, baten ez du polemi. Hoixen. Earki honen da urtea eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuei. Bueno, hauxe izan du da dena gure partetik, eta esan bezala, otsaien baten espero dut denak biltzea injustizi honen aurren, eta elkartasun batetik honei aurre egitea. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.